Nik egin bat lan horren inguruan, Keparen, eskua azpimarratu nire, eta izan da, asmatze izan da. Nik uste, ez da nik bakarrik, niri asko gustatu zait, eta askotan lagunak dituzu inguruan, eta ikuste dituzte, ezer esan gabe ere, hau zer eta bar, eta marrazki hauek zenekin ditu. Eta, azken fina hor, maizutasun badago, eta nik hori, tak, esan dut. Eta, gero, zigorrek ere indako margolanak, oso onak izan dira ere, eta nik uste, hor dan utzi dula, eta talentu bat ikusten dela, ez? Eta, oso zintzortan pozik gaude. Eta gero, sartzen bada historiaz, eta azken fina da, historia bat jakitea, ez? Eta modu berrez batean, gai bagera barneratzeko, gertatutako guzti horretaz, eta hau dena pasatu zen, eta hola, bai, hoxe. Nik ere esan nahi nuke, zigorren lana, aipatu nahiko nuke, marrazten dezunean eta, marrazkiak txuri beltzean daude, ez? Eta, gustora gaitatu zaitezke edo ez, edo, baina gero kolorezteatzeako orduan, ez? Gorputz hartzen duenean, ez? Ostia, hor hartzen zuen kriston indarra, ez? Eta, niretzako bere kolore emateko orduan egin duen lana oso garrantzitsua izan da.